Kaixo, gu 6. mailako lehenengo taldea gara, eta lurraren adierazpenako PowerPoint bat adieraziko dugu. Lurraren adierazpen grafikoa, munduko bola eta mapak. Geoidea, bi ingolor pixka bat zapaldutak daude. Munduko bola, distorsionik gabeko azalpena. Mapa, kartografik eginak adierazpen grafiko lauga. Mapa mota, fisikoak, numerikakoak, erliebe eta fisikoak, erliebe eta ura. Topografikoak, datu zehatzak. Grafikoak, jakin datu buruzko. Eremu jakin buruzko datuak jakiten dira. Industria, bizkarneria eta zaritza pinu. Mapa elementuak, ingresia orientala da. Izenburua informatzeko. Paraleloak, medizianoa, leku aurkitzeko. Eskala lurralde zenbat txikitu diren izaten da. Legenda datu grafikoki adierazteko. Lurraren adierazpena, gure planetak lola esfera forma du. Horregatik adierazteko mundurik zehatzena munduko bola da. Hala ere, munduko bolan ezin daiteke lurraren gainazan oso handi berean ikusi. Eskala. Bi eskala daude, eskala grafikoa eta zenbakizko eskala grafikoa. Segmentu banatutako zuzena da. Zenbakizko eskala. Etiketa baten bidez adierazten dira. Paraleloak eta meridianoak. Paraleloak lurra inguratzen duten irzko lerroak dira. Ekotoretiko paraleloa. Hori da paralelo nagusia. Meridianoak zoroak elkartzen dituzten irzko lerroak dira. Planiferio fisikoa zelden, ozeano eta kontinentea edadura adierazten da. Ozeanoa urdina erabiltzen da eta kontinenteak kolorez adierazten da. Altitudea, grafikoak adierazteko. Kontinenteak eta ozeanoa. Hauek dira kontinentea, Amerika, Europa, Afrika, Asia eta Ozeania. Eta kontinenteak hauek dira. Barea, Atlantikoa, Artikoa, Antartikoa eta Indikoa. Planiferio politikoa. Lurraren herrialdeen arabera kokapena eta mugak adierazten duen mapa da. Eta hau da munduko herrialdea munduan 7.000 milioi pertsona bizi dira. Eta Asia jende gehien bizi dira. Eta hau izan da zure buruz